da oso egun polita, gaude hemen ospatzeko proiektu polita eta garrantzitsua Urduñarentzat. Eta bidea ez da izan erresa, oso luzea izan da, 8 urte daramagu proiektu honekin, eta gaur da eguna ospatzeko. Eskerrak eman nahi dizkiegu proiektu honetan parte hartu denoi, bai ANPA, bai udaleko langilei, bai VSF, Justizia Alimentaria, bai Gorbeialderi, bueno, denoi eskerrak emon eta hemendik aurrera proiektu honekin lan eta lan jarriko gara eta bueno, pues gaur egun da bakarri pistoletazo de salida, baina lan pilo daukagu atzetik.